Ba, zeroan jartzen duzu gaia, Lizarran posible izan baldin bazan, izan zan iritsi ginen punturaino. Etak ez etzen esan bitartean. Zatikan alderri politikoen arteko harremana egon bazegon, eta prozesu berri bat sortu eta ba, bultzatu behar zela garbi ikusten genuen. Orduan, alde bakarreko erabaki hura, temporala zena, etak erakunde politiko-militar bezala ikusi zuenean gizartearen alde batetik ilusioa, jendeen arteko konpromisoa, ikusi zuenean uholde hura kontrolatze ez zuenean, etak zapustu egin zuen protesto guztia. Gero aitzeki bezala jarri zituen PNV-ek eta EA-ek hitzartutako akordio batzuk ez genituela betez, ez hori etzan ala izan, eta bakarren batek ezurretan oinarritu nahi baldin badu bere realitatea, bere apustu izango da ez gure bidea. Orduan, zergaitik ezker abertzaleak etzion esan, guain esan dion bezala, etari ezetz. Hamalau urte pasa dira. Eta bueno, ezker abertzaleak momentu honetan erabaki hartu du eta esan dio etari ezetz, bukatu dala bide hori. Da bueno, ezker abertzaleak guain inbiar du egokitu guztia. Egokitu guztia, uzatik, ez da bakarrik esatea etari ezetz, baizik, unilaterala den estrategia hori azken muturrean joan behar du. Da, Espainiko estadua, ez dago momentu honetan, ba, negoziazio prozesotan sartzeko, eta ze prozesu erabili behar duen deseiteko ere hori begiratzeko edo egiaztatzeko ere pauso horik ez du eman, eta, bueno, presoen gaiare hor dago, bueno, urgentzi batu daude. Eta nik uste ezker abertzaleak guzti hori ba, zerrendatuta edukiko du, noski, guk ere bai, eta nik uste posible izan etzena, posible izango bada garai berri honetan, jun behar duela atalez atal, ikusten eta lotzen gutxieneko akordio batzuk. Eta elkarren errespetutikan abiatuta, elkarren arteko konfiantza sortzen.